Estatuko aparatuek legeak muturreraino bihurritzen dituzte eta presoen zigorrak modu artifizian luzatzeko eta jendea berriz ere zigortzeko. Edo bestela, estatu interesen alde jardun duten horien impunitatea ziurtatzeko. Onartezina da, edozein oztopo jartzeko kapaz izaten jarraitzen dute, Euskal Herriari eta Kataluniari haien etorkizuna bakean eraikitzen ez uzteko. Hori ez da demokrazia, utz gaitzazue bakean, aski da. Askatu! Carlos! Askatu! Carlos! Askatu! Ciao, ciao, ciao.